aurkeztuko duguna, bueno, normalan ez dira horrela aurkezpenak egiten, baina pentsatu nuen bidai bati buruz, edo bidai baten kontekstuan hitz egiten ari geranez, nik ere bidai batetara eramango zaituztez, baina atzetik aurrera egingo dut. Orduan, izenburua Hondarribitik Ameriketara, Jaizki Belgo errotarrien arrastoei segika, eta, bi martxan dagoen proiektu baten lehen zatiaren aurkezpena izango litzateke, proiektua amaituta ez dagoelako. Abia puntu bezala esan dizuet, atzetik aurrera hasiko naizela, eta hau ez da Hondarribi, baizik eta Garatxiko da, Garatxikoko itxasportua, Garatxiko gaur egun, Tenerife uharteko iparraldean kokaturik dago, 18. mendean suntsituta gelditu zen, desagertuta gelditu zen, oso mendi baten estanda zela eta zergatik noa Garatxikora? Hain zuzen ere gure ikerkuntza edo gure ikerketaren zehar, hori ikusten dituzen garbi horietan, topatu genuen 17. mende hasieran, Hondarribian egintzan dokumentu bat. Dokumentu hau lan kontratu bat zen, pleite bat egiteko, non merkatari batek eta itxasuntzi zabra maixu batek adosten zuten Hondarribitik Garatxikoraino, Teneriferaino, beste hainbat merkagaien artean, hor gorriz azpimarratuta dauden horietan jartzen duen, eraman barituzte piedras de amolar. Piedras de amolar dira zorroztarriak. Aizkorak, labainak eta antzekoak zorrozteko harriak. Eta behan jartzen duen, bigarren karratutxoan, desde esta villa hasta la dicha villa de Garatxiko en Tenerife. Miguel de la Farga eta Sabadin de Iburuztetaren arteko akordioa da. Badakit hau, 17. mendean sartzea izango litzatekeela, baina honek egiten duena da, neurri batetan, garai honetan bertan, Lezoko apaiz batek, Miguel de Isasti kronikalariak idatzi zuen kronikaren pasartetxo bat konfirmatu. Izan ere, kronika horretan esaten du, Isastirelan hartu behar den puntu handiarekin, baina esaten du, Jaizkibeldik pasartea moztu egin dut, Pasaiako portuan, eta gogoratu nahi dut, 17. mendean, behintzat Pasaiko zati bat Hondarribiri segokiola, bertan egiten dira, se cargan piedras de amolar, eta importantean esaten du, se cargan piedras de amolar, kosetxa de la tierra, hau da, bertatik ateratzen diran zorroztarriak kargatu egiten dituzte Pasaian, zertarako. Andaluziara eramateko, al servicio de las flotas de Indies. Hau da, Andaluzian, Sevillan eta Kadizen kargatzen ziren, Ameriketara eramaten zidan itxasuntziak, eta itxasuntzi horietan kargatzen zen era guztietako merkantziak, eta horien artean antzadenez, Jaizkibeldik ateratako errotarriak. Eta eskubian daukazuena, gure lantaldeak, Jaizkibelen, in situ, gaur egun, topatu duen zorroztarri horietako bada. Bertan aurkitu zen, utzita dago, bere garaian puskatu, galdu, edo bere funtzioa etzalako behar zana. Atzera jarraitzen badugu, eta hain 16. mendera salto egiten dugu, zergatik ekartzen dugu hau edo sartan datza proiektu honek. Dokumentu zahar batzutan, 16. mendea amaieran Hondarribin testamentua eman zuen argin maixu baten testamentuan, erreferentzia batuk batu genuen, eta erreferentzia horrek dio, Jaizkibelgo mendian baditula 100 errotarri 100 piedras labradas. Hau da, mendian lan egiten du, eta bertan hiltzera dijoan momentuan, esaten du, landuta ditute 100 errotarri, horiek saltzen direnean, dirua kobratu ezazuen. Testamentua ikaragarri interesgarria da, ze errotarri horietaz aparte, jarraitzen badezue irakurketarekin, esaten du, tengo otras tantas, cabo Nuestra Señora de Gracia. Hau da, kostan dagoen ermita batetan, beste hainbeste ditu. Zertarako? Menditi jetxi ditu, kargatu egingo ditu itxasuntzi batetan, eta biale egingo ditu. Esango dizu, eta errotarriak ze garrantzi dauka, kalkulen arabera, edo ikerketa taldeko kide batek induen kalkulen arabera, errotarri baten gaur egungo prezioa 3.000 eurokoa izango litzateke. Eta bera, hiltzear dagoela, esaten du, 200 dituela eginda, bidertu ezazue bider 3.000, eta testamentuan esaten du beste 70 bidalita ditula Pontevedrara. Eta kobratzeke ditu ere. Noski, honen arlo kuriosoa badaukadala bigarren testamentu bat urtebete berandugo eginda, eta ez du hau aipatzen. Beraz, urtebeteko epe horretan diru hori guztia kobratu du. Eta noski bere, kasunetan alabak zituen, alabei utziko ziren. Eta gaude 16. mende amaieran. Pista hauek, ez dut gehitu beste gauza batzu badaude, baina pista hauek jarraituta
taldeak egin zuena zen, Jaizkibel Goitibera arakatu. Eta horietan topatu duguna da, 30 harrobietatik gora, eta horietako batzuetan errotarriak agertzen dira. Orduan, referentzia bezala, hau izango litzateke Jaizkibelgo Hondarribi eskubian geldituta, iparraldean Atlantikoa, Kantauri itsasoa, eta kresta jarraitzen badezue, hori ikusten dituzue borobilez, errotarriak jarri ditugu, ikusteko errotarriak non agertu diran. Konturatu zaitezten non kokatuta dauden. Iaia Aierruko alturan, Aierru 550 metro ditu, itsasoz gain. Ez daude bat izan ezik, goian ikusten den hori izan ezik, ez daude kokatuta kosta, baizik eta mendian. Horrek esan nahi du, mendian lan egiten zutela. Eta honek bagaramatza ideia zabaltzera, ez da argin bat mendian lanean dabilena. Ia industria batetaz hitz egin dezakegu, noski, 100 errotarri egiteko ez du pertsona batek egiten. Horien artean, hor zirkulan eskulain izeneko gunean jarri dizuet, eta bi irudiren bidez irudikatu nahi dut. Alde batean eskubian ikusi ezakezue, gaur egun bertan ikusi daiteken errotarri horietako bat, eta berezia da, goian Javi Castrok egin den marrazken ikusi daiteken bezala, gurutze forman landuta dago, hau izango litzateke trivialeko gaztatxoen joko hori bezala, egiten duzu gurutzea, eta gero alderdi guztia leundu egiten duzu. Javi Castrok, argazkia, irudia egin duenak, ikertuta ditu 100 harrobi, eta horietatik 5 bakarrik agertu da horrelako forma daukan errotarri bat, eta horietako bat Hondarribin daukago. Baina, paraleloan, harrobi berbera da, ikusten dezuen nola ateratzen zituzten, silareak deitzen direna, eraikuntzetarako, elizetarako, eta gaur egun Hondarribitik pasiatzen bazerate, etxe harresiak edo etxe nagusiek dituzten harriak, hemendik ateratakoak. Mendia janda dago. Eta hori, ni Hondarribitarra izan da, paseatzen baduzu mendian etzera konturatzen norbaitek erakusten duen arte. Eta in situ ikusten den zerbait. Noski menditik jetxi behar dira, lehen esan dudan bezala, eta mendian ere topatzen ditugu, itaiak kontratatzen dituzte idiak eta gurdiak, eta gurdien markak ikusi daitezke ere, Jaizkibelgo kresta jarraitzen badugu herrirantza, eta lehen ikusi dugu bezala testamenduan hau kargatzen zen, Santengraziko ermita, gaur egun hori ez da kaia, hor etxeak egin dituzte, itsasoa jantzaio, itsasoari jan egin zaio, eta hor lurra badago, baina garai batean hor portu bat zegoen. Orduan, portuan eramate zituzten idien bidez, menditik bera, 500 metroko desnibela jetxi behar, eta hemen itsasontzi txikietan kargatzen zituzten. Nola? Hori da, gure bidaiak erakusten duena. Hasi gera behan ezkerrean Tenerifen Garatxikon, eta gure dokumentuen ikerkuntzaren arabera ikusi duguna da, kabotai sistema baten bidez, kosta jarraituz, itsasontzi txikietan, 7-8 marinel eramate zituen zabra deitzen dira itsasontzi txikietan, bidai egiten zutela penintsulari buelta emanez, Galiziraino, Portugaleraino, Kadiz eta Sevilla, Kanarienetara eta baita Madeirara ere. Honek esaten duena da, ikusi dugu errotarri harrobiak badaudela, bigarrena, oso garrantzitsua dela, arginaren lana garaiko gizarterako, izan ere, esan duan bezala, ez da argina, baizik eta arginak behar ditu peoiak, behar du nork harriak etxi, behar dituzu, kontratatu behar dituzu, merkatariak. Kontaktuak izango lituzkete ziurrenik Kadizen, Sevillan, Madeiran, Hondarribitar bat bertara bidali da, karga jasotzen duena. Itsaso eta landaz gaindiko industria batetaz hitz egin dezakegu, neurri batetan. Hasierako dokumentara bueltatuz, gesteren esportazioa, zorroztarri horien esportazioa frogatuta dago Ameriketara. Eta gure hipotesia, eta horretan ari da lanean orain ikerketa taldea da, zorroztarriak bidaltzen bai zituzten, zergatik ez errotarriak ere Ameriketara bidali. Bestela zertarako eramaten dituzte Madeirara, zertarako eramaten dituzte Tenerifera, eta garrantzitsuago, zergatik Kadiz eta Sevillara non hain zuzen ere kargatzen dira nahoak, urtero birritan Atlantikoa zeharkatu eta Ameriketara joateko. Gehitu nahi du gauzatxo txiki bat, Portugal eta Espainiako koraren artean lehen hitz egin dugunaren arabera, Portugalera eramaten dira errotarriak ere, eta frogatuta dago errotarriak Portugaldik Afrika inguratuz Indiara eramaten zirela. Orduan, honekin, Elkano eta Magallanezen bidearen bi muturrak ere elkartuko genituzke, eta 16. mendean hitz egiten ari dira. Amaitzeko, esan duan bezala, ikerketa talde bat
gera, ez naiz ni bakarrik, ni ez naiz Arantzadikoa, ni EHUkoa naiz, gainontzekoak bai dira Arantzadikoak. Javi Castellso Alonso, Iñaki Sanzazko eta Josu Narbarte Arantzadikoa dira, ni EHUkoa naiz. Hau da, mendi tontorrean, Jaizkibel tontorrean, antenetatik, Aierruko tontorretik gertuen dagoen errotarria, bertan abandonat, utzita dagoena, eta, beste aldetik esan behar dut ere, honen atzean ere Hondarribiko udala badagoela, ulertuko duzuen bezala, interesatzen zaiolako, eta gu orain bigarren fasean gaude sartuta, bigarren fasea da, demostratzea, bat behar dugu, ez dugu gehiago behar, errotari horrietako batek zeharkatu zuela Atlantikoa beste aldera. Eskerrik asko.